Reala ez da ieskorra, Reala ez da garaitezina eta atzo ikusi genuen Bernabeun. Realak Mataratzoren etapa berri honetako lehenengo porrota jasan zuen, porrotako gorra gainera, 4 golekin, etzen guren gau honena izan, ez da gutxiago ere, baina hala ere nik uste dut bide honean goazela, Markel, edo hau da sentsazioa behintzat. Bai, sentsazio hori da gisa da lehenengo 2026ko lehenengo porrot iritsi zala. Nik uste gehixenok algenula aurre ikusi zer gertatu zezakeen hor Bernaura junda ez, azkenian aurkari zaila, eta gero badakigu modako bikotea hor dugula ez, alde batetik Vinicius eta beste batetik Epaia, orduan, bueno. Esan daiteke, inauteriak Madridera aurten ere Iritsi direla. heldu direla. Bai. Ze, area barruan sartezen bakoitzean, pistinako sekulako trajea samba, jartzen zuen, eta lurrera, harrigarria. Baina, hala ere, porrota ulertzeko testu ingurua ulertu behar da. Realak aste azkenean partida gogorra izan zuen San Mamesen. Energiaz justu heldu zen, aldaketak sartu zituen 11koan, epaileak ez zuen lagundu, eta guzti horrek, gehitu behartzaio, Reala etzela ondo egon atzo, baina guzti horrek eraman zuen 4 batera. Ez da horren partidu txarra, nik uste dut agian markagailuak beste zerbait erakusten duela, baina hala ere atzoko partidutik ondorio batzuk atera ditzakegu, batzuk onak eta beste batzuk txarrak eta dena esan behar da. Bai, aipatu behar da bi gol ja penaltiz iritsi ziala orduan, horren kontra ezin duzu askorik egin ez, gero egisa ikusi behar da, astean ziarreko karga fisikua larun batera iritsi zala ez, Gedez ordezko bezala geratu zen, eta Realak 4 aldaketa egin zituen lehenengo 11ko horretan, eta denak egisa esan da esker egal horretan sartuta ez, alde batetik Zubelia sartu zen txaletatzarren ordez, eta Mataratzok zenbait pista eman dizkigu aurreko partietan, eta ikusten ari geragian, Jon Martineri laguntzeko momentu hontan txaletatzara egon daitekela Zubeldiaren aurretik ez. Gero egisa da, dinamikan sartu behar dituzun beste jokalari batzuk dituzula, batetik haien, Sergio Gomez maila oso ona ematen ari da, baina gunen batean lesionatzen baldin bada, edo karga fisikoa dela eta jokatzeko prestez baldin badau, haien euki behar dozu hor sartuta eta antxufauta. Eta gero Wesley eta Jangel. Bai, atzoko aldaketak beharrezkoak ziren, batez ere kargen kudeaketa horregatik ez. Azkenean, Gedezek hasieratik jokatuta ez dakit zer emango zuen. Agian Wesley baino zerbait gehiago emango zuen, ez dela gaitza eta hori ere aipatu behar dugu, baina aldaketa honek behartuta datoz. Ez dakit seinale ona den aldaketa hauek eman duten nivela. Nik uste dut ezetz, baina horren inguruan ere hitz egiteko denbora izango dugu. Hasieran, partido esan dezakegu hasieratik desorekatu zela, ze lehenengo jokaldia arrisku pixkatekin Real Madrilena golean amaitu zen. Hau da, Gonzalok area zapaldu zuen momentuan, jokaldi hori golean amaitu zen, sorte puntu batekin, baina horrek jasate zigun, etzela partida erraza izango. Batez ere, Real Madrilek lehenengo momentutik atea ikusten badu, lata irekitzea bezala da, ez? Gero, edo ketxuparen adibidea, ez? Gero badakizu zer datorren batez ere Bernabeun. Orduan, hasierako kolpe horrek, eta gero, kolpearen ostean, azkar heldu zen Realaren erreakzioa, baina kolpe horrek jada zerbait esate zigun. Bai, batez ere ikusten genolako nola taldea, etzen oso ondo atera, edo agian zertxo bait desorientauta atorriz atera zala Reala, ez? Eta hori agian Real Madrid ateratako sisteman egon daiteke, ikusten genuen nola lau bi batekin atera zan, romboa sortuz, baina gero ikusten genuen nola bai Vinicius eta bai Gonzalo, bata aurrelari bezala finkotzen zan, eta bestia esker egalean. Hau da, eskuin egal horretan, etzeon jokalari fijo bat erez. Eta hemen aurrian haien izan da ban ikusten nahiko galduta gonzala, ze kasu batzuetan golian bezala ikusten genuen nola Arda Gülerrek desmarkeitzen zuan zonalde horretara, eta beste batzuetan Valverdek itzen zuan desmarke hori. Orduan, hori aurrian izan da, eta nik uste harrapatu eskero, ondo ongo litzatekela. Baina, klaro, ikusi nola bai Wesley eta bai haien nahiko galdute biliziren bi marka horiek tapatzerako orduan. Bai, noski, futbola nahiko errazten da jokalari bakoitzak bere marka argi daukanean.
eta atzoko kasuan ikusi genuen ez zela horrela izan. Realak Samameseko planteamendu antzerako bat atera zuen presioa egiterako orduan batez ere, lau bi baten kokatze zen, presio altu egiten saiatze zen, baina noski, Real Madridek daukan kalitate bereizgarri horrek, baloia ateratzea edo garbi ateratzea behintzat albidetzen dio, eta hor datoz arazoak. Behin ez duzula presio altu hori ondo egiten edo etzarela iatzen edo markak desajustatuta daudela, gero horrek kontra egiten dizu, ez? Kasu honetan, eskerregala izan zen atzoko buruko mina, Realaren eskerregala, Real Madrilen eskuminekoa, esango du kasu honetan, hortik heldu zen lehenengo gola, eta gero egia esan, etzen izan agian Jon Mikel Aranbururen egun honena ere, ze bi penaltiak berak egin zituen, penaltiak minimo zalantzagarria dira, baina badakigu zer dagoen Bernabeun, urterokoa da, badakigu jokaldi horiek, eta hau harrigarria egin zitzaidan, baina ez da harritzekoa ere ez. Epaileak penaltia pitatu zuenetik, Viniciusek penaltia jaurti zuen momentura arte, 40 segundu igaro ziren gutxi gora bera. Normalean 2 minutu terdi izaten dira, atzo ez. Hombre, zalantza minimo bat nik uste bi penaltixetan batzola, eta nik uste repasatzeko jokaldia basala, ez? Azkenean ikusten dugu batez ere bigaren jokaldia, Movistareko komentaristek eta kasetariek aibatuzten bezala, eta arrarua da, komentario horiek itxia, baina ikusten zan nola Jon Mikel Aranburuk Vinicius ikutu aurretik, jada botatzen ari dela. Eta, klaro, hor, dakazu euskarri bat edo baliabide bat gauza horiek ekiditzeko, barra ditzea dela, ez? Eta azkenean, batzutan gehiek sartzen da, eta beste batzutan ez da sartzen. Azkenean, interpretazio kontua da, eta badakigu azkenen goitzak zelaiko arbitruak izango duala, baina nik uste testu inguru pixka jarrita eta jakinda jokalaria nola aritzen da normalian, gauza horiek kontuan euki behar dituzula, eta egitxan nik uste bigarren penaltixan inertzian gaitxik segurazki Jon Mikel Aranburuk Vinicius botako zuala, baina ikutu aurretik ja botatzen ari da piztinara. Osea, gaina, gauza horiek dira, ez dakit, amorro amatutena edo behintzat, pena amatu holan galtzia, gola behintzat hola jasotzia. Hori da, jausten ari da lurrera, eta denok ikusi genuen, harritzeko izan da ere, kasetari batzuen zintzotasuna kasu honetan, bestetan ez delako horrela izaten, baina aipatu dugunez, Realak Arda Gülerren posiziori detektatzea edo Realari kostatu egin zitzaion behintzat, ikusi genuen momentu batzuetan seiko lerro bat botatze zuela atzean, ikusi zuenean agian baloia berreskuratzea oso zaila zela ez, Rino Mataratzok ere behin baino gehiago aipatu du prentsaurrekoetan Realak bloke basu batean jokatzen ikasi behar duela, ze beti ezin izango du baloiaren jabetza izan, eta hor ikusi genuen nola Reala pixka bat ondoratze zen. Penaltiak horrela heldu ziren, Reala ondoratuta izan da, eta Valverderen 3. gola ere Reala are hartzean defendatzen zegoenean iritsi zen. Zerbait gehiago egin zitekeen, bai, ze Valverdek bakarrik jaurti zuen, ondo jaurti zuen noski, eskuadran ipini zuen baloia, baina zerbait gehiago egin zitekeen. Hortik aurrera, sekertatu zitzaion Realari, berreskuratze zuenean ez zuela vertikaltasunik, hau da, ez zuen gedesek ematen zuen vertikaltasun hori Samamesen adibidez. Orduan, horrek ja asko mugatze zaitu. Baita batez ere kontura behazerak idez ez dela beti ongo eta beste baliabide batzuk atera behar dituzula, ez? Egisa da Real Madriden kasuan, bi erasotzeko modu dituala, ez? Erditik, kanpotik, azkenean Vinicius da kasu alde batian, gero atzoko partida, Alexander Arnolden partida, izugarrizkoa da, ez? Badakigu hankakin trebetasun handixa duan jokalari bat dela, sekulako pasiak emate ditu, eta batez ere ikusten genuen, nola trantsizioetan, eskuinetik eskerrera batez ere, min asko jasotzen zuela Realak, eta horraran buru uste bat izan zuen Viniciusen aurrian, egisa Marinen laguntzarekin, ez Atletiken kontra, Nikoren kontra, ondo atera salatzoko kasuan ez, orduan, taldea ondoratzearen kontu hori, kontu handiz begiratu beharko du Mataratzok, segisa da, eta zuk esan duzu bezala, area hartzian, pare bat jokalari normalean bai Arda Güler, bai Camavinga, eta bai Valverde, bakarrik jasotzen zuten baloia eta jaurtitzeko aukera hori bazutela. Guratzen bagozu kopako partidan, gola berdin iritsi izan lehenengo gola, ez? Area hartzetik, egisa Realak batzutan area barruan gehiago sartzea dela, eta Valverderen golian ez dakit 8 edo 9 jokalari dauden area barruan sartuta, eta ez da inor kapaz izaten kanpora ateratzeko.
Bai, eta hori orain arte Realaren arearen defentsa nahiko Txukuna izan dela. txukuna izan dela, Matarazzorekin, berak ere argi zeukan hori zela hobetzeko puntu klabe bat, eta horrela adierazi du prentsaurreko askotan, eta orain arte funtzionatu du. Noski, aurrean Real Madrid izan da, zailagoa da lana, ez? Baina Reala bai saiatzen zen laguntza horiek bikoizten bandetan, zuk aipatu duzun moduan Marin Aranburunena jeiste zen, Wesley haienena, baina noski, gero, behin baloia berreskuratuta, ezin baduzu vertikaltasun hori erakutsi, zure jokalariek hanketa eskatzen dute baloia, noski, zure arriskua mugatzen da. Noiz etorri zen Realaren hobekuntza? Bigarren zatian. Bigarren zatian Guedes sartu zen, ondoren Turrientes, eta badira bi jokalari, baloia berreskuratzen dutenean, buelta ematen dutela, baloia eramateko erraztasuna daukatela, eta batez ere, espazioen beste kontzeptua daukatela. Orain momentuan Wesleyrek gauza bat eman aldizu, kalitatea izango du, badaki futbolan jokatzen, baina ezin dizu eman beste zerbait, eta hori da orain momentuan Realak behar duena, ez? Bai, aurreko partian aipatu nola bai Guedesek eta bai Turrientesek baloiarekin metro progresibo geixen itxen dituzten bi jokalarek direla, eta azkenean bietako bata zelaian eukitzea oso garantzitsua garrela entzat. Eta Wesleyren kasuan, ez dakit oso ongo da udako merkatuan ala ez, baina nik uste nahiko berde dagoela momentu hontan, lan asko biadu Matarazzok lan asko jarri biharko dio, batez ere defentsako zenbait kontzeptu barneratzeko, ikusten dugu nola batzutan deskolgauta geratzen zen, eta haienentzat 3 edo 4 jokalari sartzen zitzaizkion, eta esan kapaz dana izteko. Orduan alde horretatik normal, baina gero defentsan ikuste betiko kaixerra, betiko zifra honak itxen jarraitzen duala ez, John Martin, atzoko partida sekulako izan zen, naiz eta pare bat goletan, zozer geixo egin ahal izan, baina nik uste orokorrian handitzen nahi dan jokalari bat dela, eta oso gaztia dela, benetan ondotzat hartu dezakegun albiste bat dela. Bai, harrigarria da, izan ere, lehenengo golean ez du behar beste jarraitzen Gonzalo area barruan, eta hirugarrenean espazio gehiagi ematen dio Valverderi area ertzean, baina hala ere partidua puskatu zenean, eta Real Madridek kontraeraso pare bat izan zituenean, handitu egiten da, hasi egiten da, baloi bat atera zuen ia porteri barrutik, Viniciusi pare bat karrera irabazi zizkion, lurrera joan da, sarrerak eginez, hau da, kondizio brutala ditu, oso jokalari berezia da, oso jokalari osoa, eta noski oraindik akatsak izango ditu, gaztetasunaren ondorioz, eta landu behar diren kontzeptu batzuk izango ditu, baina bai baloiarekin, eta bai baloiri gabe, jokalari hau oso ona izango da. Atzo 75 pasetatik 70 bete zituen, 13 jokaldi defentsibo, 5 lehiatatik 5 irabazi zituen, 4 sarrera eta 3 despeje. Zenbaki hauek 4 bat galduta, ona dira. Baita nik uste duen adinarentzat oso ondo dakiala nun egon zein momentutan, ez? Azkenean ikusten du beti ondo posizionauta daun jokalari bat dala, azkarra da bizkarrerako baloi horiek erasotzeko, gero estatikoan ere oso ondo dabil, azkenean, 5 lehitatik atzo 5 irabazi zitsuan, orduan, pena bat izango da, progresio hau ez baldin badu mantentzen, edo behintzazo gertatzen baldin bazaio, ikustean igera bai txaletatzar eta bai zubeldiak, beste maila kaskar bat ematen ari direla. Baina, eskeskatzeko eta nik uste ondo hori orokor bezala, atzoko partida azkenean Real Madridin kontra izan zen, egisa ezin zela jun galdu behar duzula pentsatzen, baina zeon ez, azkenean aldaketa asko gontzian amaikakuan, desgaste fisiko oso handisa zauan, orduan, Guedes ikusi dugu azkenengo 2 partietan zelan amaitzu ditsuan ez, kantzauta eta nik uste atzoko deskantzua beharrezkoa zuela. Bai, porrotau denboraldiko kalkuluetan nola bait sartzen da. Ez lau bat galtzea, baizik eta Bernabeura joan eta sufritzea. Sartzen da, logikoa da. Gero, horren ondorioz gertatzen dena edo horren ostean gertatzen dena, ja, landu behar da, ez dakit. Honekin esan nahi duana da, orain Oviedo datorrela eta Oviedoren aurka 3 puntuak atera behar dituzula, bai edo bai. Madrilera joan zara, 2 egun terdiko deskantsuarekin, jokalariak nekatuta, 4 aldaketa egin dituzu 11koan, orduan epaiak
ez du lagundu. Taldeak hobetzeko markina du, noski, Mataratzok ere bai, bere erabakietan, seguru, baina nik uste dut ala ere bidea hau izan behar dela. Nik uste dut Realak atzo pertsonalitatea erakutsi zuela Bernabeun, baloia izateko, baloiarekin gauzak egiten saiatzeko, eta agian Real Madridek ez zuen guk nahi beste sufritu, baina hala ere etzen ikusi taldea hilda zegoela. Ez da gitxi ere, baina bueno, azkenean tratu horren barruan Bernabeun galtzia, eta horrengo bi partietan puntu asko ateratzia zeon, ez? Azkenean hori normala da. Ontxe Oviedo etorritan ikuste aldaketa hauek mantentzeko aukera zinobia dala, ez? Gisa da azkenengo taldea dala, kaskarrena, gaur Atletiken kontra galdu du, markagailuri buelta eman da. Adibidez, haien berriro ateratzeko aukera ona izan daiteke, ez? Agian aurkari txikiago baten kontra, konfiantza hartzeko eta batez ere dinamika horretan sartzeko, gero Wesley minuturen bat izan dezake Horrioz, kasuan ikusi dezakegu lehenengo amaikakuan. Proba horiek nik uste naiz eta asko ez izan, baina pare bat sartu ditzakela Mataratzok lehenengo amaikakuan, baina bueno, sailkapen orokorrera begira, konferentziru puntutara dau, eta Europa League lau, zuk aipatu duzun bezala, hau da bidia, eta poliki-poliki aurrera egin behar du taldeak, batez ere nortasuna galdu gabe, eta presio gehiagirik bere buruarengan jarri gabe. Malau jardunaldiren faltan taldea oraindik bizirik dago, energiek uste zaio, ideia, mezua, eta hori da garrantzitsuena. Hori da, etxean indartsu egitea orain, etxean ateratzea batez ere puntuak, ze horrek gainera zaleekin beste modu batean konektatzea egiten du, eta nik uste dut horrek desberdintasun bat markatu dezakela hemendik denboraldia amaierara. Orduan, ez gaude kezkatuta, gogorra izan zen atzoko porrota, baina pasatuko da, eta ea hurrengo astean 3 puntuak lortzen dituen taldeak. Hori da.